Azken muga egitasmoak gaurko eta hemengo eskultoreak erakusketa aurkeztu du. Euskal Herri osoko 19 artisten lanak bilduko ditu erakusketak. Lan ibilbide luzea dutenak, neurri handi batean herri hontako ekoizpen artistikoaren egileak direnak eta euskal kultura munduan zehar zabaltzen ari direnak. 19 eskultura elkartu gara, Euskal Herri osokoak, nolabait kondizioa izan du da pixkat belaunaldi berekoak edo izatea, gero ibilbide luze bat edo dugun pertsonak, eta nolabait ere munduan zehar ere gure obra edo erakutsi duguna. Orduan orain erabaki dugu elkartzea, talde berri bat sortzea, nolabait Euskal Herriko eskultura berriaren edo presentzi bat edo egoteko, eta pixkat azken mugarekin edo bat eginda, pentsatu dugu Tolosa oso gune ederra edo dala, nolabait gu aurkezteko. Gure presentzia edo errebindikatu egin nahi dugu, gure lanaren bitartez. Horregatik erakusketa antolatu dugu, jendeak ikusi dezan, nolabait gu adinez edo izan gintezke Oteizaren bilobak edo ikusteko ere, nolabait ze presentzia daukagun, zer egiten dugun, eta eskultura nolabait gizartean ikusten den marginalitate hortatikan edo ateratzeko gaigean, eta 70. hamarkadan edo hemen Euskal Herrian osatu ziren gaur taldea, hemen taldea, nolabait beraien testigoa edo nolabait hartzen dugun eta berriro bultzatu dezakegun gizartearekiko gure ustez arteak eta eskulturak duen garrantzia. Erakusketaren inaugurazioa azaroaren 9an izango da. Abenduaren 7 arte ikusgai egongo da Aranburu jauregian.